Bakizu aurten 2014 Fernandon urtea ospatze dula, bere jaiotzan 250. urte hurrena dalako. Eta Fernando amezketarra izan zanez, amezketarra dalako eta amezketarra izango alako, irutzi zaigu amezketarrak erantzun egoki bat eman behar diula. Ordu lehenik eta behin, Fernando euskal kulturaren parte izan dalako baita ere, egoki irutzi zaigu edo zitzaigun, Euskaltzaindia gonbidatzea ekitaldi hontan. Orduan lehenik eta behin eskerrik asko Euskaltzaindiatik etorri zaizkigun Andres Urrutia Euskaltzain buruai, Charles Bidegain buru ordea eta iparraldeko ordezkarie, Xavier Quintana idazkarie, Sagrario Aleman diruzaine, Jan Bautista Koios Jagon sailburua, Joseba Zabaleta kudeatzailea eta Erramun Osa idazkari ordeari. Baita ere nola ez, Peio Zabala eta Josemari Otermin herritarrai. Eta, hitz batzuk esan nahi gaitezu, Andres? Bakarrik arratzalde hor guztioi izateko. Benetan zoragarria izan da, etorri garenetik oso gustora gabiltza zuen herrian. Jakina, lehenengo eta behin euskaldunok izan eta Baskari batekin hasi gara. Eta gero, lan ere egin dugu Euskaltzaindiaren aldetik, Fama txarra daukagulako, baina lan ere egin dugu zuen herrian. Eta, lanaren ondorenez, eta lanaren ondorioz, orain etorriko dira emaitzak. Lehenengo eta behin, goratuko dugu gure Fernando, nik esango nuke amezketarra izanik ere euskaldun guztiona dela gure Fernando, eta gogoratze horrekin batera ere berari buruz jardungo dugu. Ez ahaztu, Fernando amezketarra behar bada ezaguna izan daiteke euskaldunon artean. Fernando amezketarra lehen da bizikoz izena zabaldu zuena Gregorio Mujika ere gogoratu beharko genuke, euskaltzalea, euskaltzain urgazlea, eta batez ere, gerra aurreko garai hartan, izugarrizko lana egin zuela euskararen alde. Beraz, Gregorio eta Fernando eta Gregorio, eta gu San Jose egunean hemen zorionak bide batez zuen ere eka guztiei amaiek. Eta, ekin dizaigun programari. Az gaitezen beraz, hain zuzen ere, izena ematen, eta gero segurun dago gozatzeko aukera izango dugula gure izlariak entzuten ditugun bitartean. Haiek esalduko dute nor izan zen, zertan jardun zuen gure Fernando, ez da guztiok ondo ezagutu haren pasadizuak eta haren ibilkerak. Ez dute folklorutza dela, ez folklore baino gehiago. Fernando amezketarra euskal kulturaren abe bat da, euskal kulturaren ezaugarri bat da, eta euskal kulturaren herri kultura den neurrian Fernando amezketarra beti gogoan izan dugu. Amezketan kultura bataiatzekotan, zure izena behartzun dudik ez hortan. Zure etxean gaude hitzaren errotan, eta aipatu izana lehen ere askotan, hitz neurtuen sokan, doinuen besotan, bertso zarkozotan, ta gaurko bertsotan, Fernando nahi zaitugu beti ahotan. Fernando nahi zaitugu beti ahotan. Zure belaunaldian hitzaren kapitain, ta egunerokoan larrean hartzain. Nekez egiten zizun zuin mingainak labain, merezi zuenari erantzuna apain.
Amezketar bikain, zorrak nola ordain, 2 mende eta erdi zain, ta izendatuz orain. Orezko hartzaia eta bertso zain. Orezko hartzaia eta bertso zain. Bi mende eta erdiko ospakizunetan gogoratu zaitugu bertxota hitzetan. Maixuen maixu zinen zu elkarrizketan, hitzaren artisaua zirien josketan. Ona da plaketan, jartzea paretan, baino amezketan, zure oretan. Segizagun bertxotan eta hizketan. Segizagun bertxotan eta hizketan.